Bueno, gaurkoan hori, ardoekin hasiko gara, pizkatxo bat, eta, aprobetxatuaz nironi ere olako kata kutxillo batean sartu nahitzela, kapitulo bakoitzeko edo kata bakoitzeko, kapitulo bana eskainiko dizu. Gaurkoan tokatuko zaiguna izanen da Alemaniako ardoei buruzko podcasta edo kapitulua. Eta, tartean ere, salduko ditut beste ardoan inguruko beste kontutxo batzuk, baina, hau printzipioz, pentsatuaz, bertoko ardoak eta espainikoak, pintzat batzuk, toro eta albariño eta horiek ezagutzen dituzuela, beste kontu exotikoagoak, aipatu, baldin eta oporretan baldin soazte edo enotakara joateko ohitura baduzue, gutxi gora bera jakiteko zer aurkitu dezakezuen. Eta, hementxe daukat laruseko totxazo bat, eta, hementxe duzue, hementxe duzue Alemaniko, hor, bertoko ardo zonaldeak. Eta lehenik eta bi, esan beharra dago, Alemanian oso iparraldean gaudela, Erromatarrek bere garaian eraman zutela ardorako zaletasuna eta mahatsa landatzeko abilezia, eta gehien bat Alemania hegoaldean eta hango mendebaldean landatzen dela mahatsa. Hori logikoa, zenbat eta gorago, are eta okerrago. Eta ara eta guztiz ere, esan behar dugu, Alemaniarrentzat nahiko zaila dela, matx horiek, beratzea. Azken finean, zenbat eta temperatura basuagoak, zenbat eta udara laburragoak, are eta zailagoa beratze horiek ematea landaretan. Eta, matxari hori gertzen zaio. Garai baten Euskal Herrian bezala, ezetasunak, euriek eta eguzki eskasiak ez zietela uzten, bai hemen eta baian, matxak korpusteari. Eta orduan azukre gutxi ateratzen zuten, eta ardoak ere beti mehemeak izango genituen, eta oso garratzak. Eta Alemaniako ardoen tipologian ere hori nabarmentzen da. Gaur egunean noski, txakolinak eta garai baten baina askoz ere maila hobeagoa dute. Garratza, goxoa eta mingotxa ekilibrioan dituzte. Eta horrek esan nahi du Alemanian ere, noski, ardoak ez direla garai batekoak. Eta justo, badugu, Alemanian oso ezaguna den matx bat, eta horri egosten dizkiote askotan, beste matx askok, edo beste guztiek ez duten ezaugarri bat, mineralitatea, hain zuzen ere. Mineralitatea ez da ere, baina, esaten dute, badago kondaira bat esaten duena, urte luzez beratzen utzitako rieslin horiek, petrolio edo usaia edo zaporea, usaia izango da, aroma, sortzen dutela. Eta, esan dugu askotan ere gitzakei gauza nahizta berez atseginak ez diren, izatea justo ezaugarri berezi hori askotan bihurtzen dituela ardoak, zein gara ardoa, oso gauza preziatuetan. Zenbat eta eskasago izan gauza bat, are eta gehiago gabentzen dugu, beraz, hori da, merchandisingaren eta marketingaren kontuak hori dira. Askotan, ordaintzen da esklusibitatea. Gauzak asko daudenean, nahiz eta oso onak izan, hori merke saltzen da, baina gauza gutxi direnean, nahiz eta kaka bat izan, garesti, lako xe gara gizakiak. Horretxegatik jakin egin behar da, eta horretxek egin dut olako bideak, ez dezazuen pentsatu, 100 euro gastatu behar dituzuela zerbait ona ahora eramateko. Askoz ez ere prezio merkeagotan, badaude gauza desente honak.
Alemania hegoaldean ditu ardo zonalderik esanguratsuenak, Rin ibaiaren ertzetan, eta horrek esan nahi du, eta gaurkoan ere, gaurko katan hori bera aurkeztuko dizuet, ibaiaren hegoaldean, badagola zonalde bat, alde bat Alemania dela, eta bestea, printzipioz Frantziako estatua. Naizta hortxe badakigun edo, jakin berretzen luketen, Alsazia dugula, eta Alsazia badakizue, slashiz is bombish. Hori Alemaniaren, frantsesaren itxura handirik ez dauke, eta horretxegatik ere Alsazian, behintzat ere iparraldean, Estrasburgo aldean, eta Colmar, eta oso ezaguna den Frantziako bitikultura zonalde horretan, Alemaniako dialekto bat, edo Germaniarren dialekto bat hitz egiten dela gaur egunean ere. Naizta, 70. hamarkadan, telebistak, frantsesez ematen zen telebistak, kalte handia egin zion, bertako jatorrizko hizkuntzari, hau da, slashiz, alsaziarrari. Beraz, gaurkoan ere, Alsaziako, beraz, IGP, frantziarra daraman ardo bat ere dastatuko edo orkestuko dizuet. Eta, Rin Mosela hori dira, gehien bat, Alemanian, garrantzia duten zonaldeak. Hemen, Espainian ere azkenen finean, Duero eta hortxe daude, ibaien inguruan daude denominazio edo jatorri izendapen handienak, hemen Euskal Herrian, Espainia mailan eta bai. Eta Frantzian ere, La Gironde eta Rin eta hortxe kontu guztiak. Eta, hortxe pare bat ezaugarri aipatuko ditut baita ere, zuek jakin dezazuen zergatik merezi duen, Alemaniako zeren bat probatzea, ardoren bat probatzea, gehien bat esan dugu ardo txuriak, hori Euskal Herriaren oso tankerakoa. Txakolinetan aurkitzen ditugun ezaugarri asko Alemanian aurkituko ditugu. Azken finean, bi ezaugarri edo ezaugarri berezi bat bi dugu, edo alde batetik ezetazuna eta eguzkirik askorik ez dagoena. Hori noski aldatzen ari da. Txakolinaren eta Alemaneko ardoen onerako eta hegoaldera dauden beste ardo batzuen kalterako. Eta horrek esan nahi du, lehen gari baten oso mingotxak garratzak ziren ardo horiek, gero eta azukre gehiago sortzen dutela, eta beraz, ekilibrio bat ematen hasten dela. Eta batxegatik orain, Txakolina, egoren mailako ardo bat dugu, eta Alemaniakoak ere, lehenagotik oraindik. Baina, Alemanian ere esan barra dago, Euskal Herria asko zazeri iparralderagoa dagoen herrialde bat da, edo zonalde bat dugu, Rin eta Moselako ibai horiek bustitzen dituztenak, eta oraintsu ere Alemaniarrei kosta egiten zaiela, hemen, Bizkaian eta Gipuzkoan lortzen ditugu alkohol taxas lortzea. Europako elkargo autonomoan, edo Komunidad Europea horretan, nik uste dut 9 gradu gutxienez eduki behar duela ardo batek ardo izena jasotzeko, eta Alemani 9 gradu horietara heltzea kosta egiten zaie. Askok eta askok 5 gradu baina besterik ez dituzten ardoak ekoizten dituzte, eta hori izango dugu Alemaniako ezaugarrietariko bat. Txaptalizazioa. Txaptalizazioa intzuten ere da, justun, azukrea botatzea, artifizialki, azukrea gehitzea, 9 alkohol graduiek lortzeko, edo 9, 10, edo 11, edo lortu nahi ditugunak lortzeko. Hau da, era ez natural batean, gehitzen diogula azukera edo, komponenteren bat, gero, legamiek azukre hori jateko eta alkohola sortzeko. Eta naizta Espainiko estatuan, Frantzian eta Italian, txaptalizazio hori debekatuta dagoen, antzanez Europako beste herrialdetan egin dezakete. Baina, justu nortxe izango dugu Alemaniako kalitatezko ardo baten eta kalitate gutxiago duen beste ardo baten arteko ezberdintasuna. Alemanian bereziki txaptalizazioa egiten den edo ez, izango dute kontuan
ardo bat kalitatezkoa konsideratzeko edo merkeagoa konsideratzeko. Eta bera sortxe dago, alemaniko kakoa, beste jatorri izendapen batzuekin alderatuta. Adibidez Bordelen, jakin beharkotzen nukete, ez dakit 19. Mendeko klasifikazio bat dela markatzen duena ardo batzuen eta besteen arteko kalitatearen ezberdintasuna. Eta gero, naizta ez den horrela, baina adibidez Errioxako jatorri izendapen jatorrian eta Zelanda, Duerokoa, Valladolidekoa, Ribera del Duero. Ribera del Duerokan adibidez, naizta ez den kalitate zigilu bat, badakigu kontsumitzaile aldetik, kosetxa, kriantza, reserva eta gran reserva kontuiek hartzen direla kalitatearen sinonimo. Hau da, gran reserva beti izango dela reserva baino hobeagoa, reserva beti izango dela kriantza baino hobeagoa, eta kriantza beti izango dela kosetxa baino hobeagoa. Printzipioz, garestiagoak, baino hobeagoak, hori da gaur egunean, merkatu espainoelan dugun gezurrik edo frauderik handienetarikoa. Eta hori gehien bat, kontsumitzaileen euren esjakintasunaren gatik. Baina, uste esan gunti horiek eta kontzentra egitezen Alemaniako kalitate kontu horietan. Karo, nik kurtsioan probatu ditudan ardoak eta gero ingo dugu birpasa txiki bat. Karo, hau azkenean Euskalduna kaleko enotekako jaunak, Antonio jaunak ematen digu kurtsioa. Bertuan aurkitu ditzakezue, agertuko zaizkizuen ardo guztiak. Etiketetan eta olako ardoak edo aurkitzekotan askotan Lidlen eta Aldin aurkitzakezue merketxoa direnak. Misteriorik ez dute. Lagunei eta eskentzeko oso ardo divertigarria dira. Niri gustatzen zaizkit. Ez dira, baina, karo, izan jakin behar dugu ere, gu kontsumitzaile bezala ez garela, ez dugula, ez dakite, kristoren pituitaria edo papillatu gustatiboak, nire egia esateko patazin bestea, saia egingo litzaidake 1 euroko ardo bat, 5 euroko ardo batetik ezberdintzea. Eta hori, gertatzen zaigu guzti hori, beraz, ez dugu, eske, Aldin 3 eurotan baduzu Alemaniko ardo bat, dastatzeko igertzen zaien, nola eurak ere baduten beste ardoak egiteko beste kultura bat eta beste zapore batzuk eta ateratzen dituzten, eta guretzako dira oso ardo berezia dira, ez dute parekorik hemen penintsulan egiten direnekin. Azukrerik eta erantzita ez dutenak izango dira QMP, Qualitätswein mit Prädikat. Eta horiek esan nahi du, mit Prädikat hori esan nahi du, con distinción edo ezaugarririk. Eta horiek esan nahi du, alkoholtasa naturalian lortu dutela. Horren inguruan hasten dira, beste klasifikazio mota bat egiten, segun eta zenbat ondu diren mahatxoiek. Graduazio minimo bat lortzekotan, hori 9 gradu horiek, eta gero hasten dira usten zenbat eta gehiago negua aste aldera, eta hortxe badago beste eskala txiki bat, 3 mailakoa edo, eta segun eta zenbat eta onduagoa dagoen match bera, alik eta kalitatea igotzen joaten da, edo distintzio hori, eta beraz, ardoak ere garestiagoak izango dira. Eta horrek goren mailakoa, Einswein. Einswein? Jesus, aiz, ez Estatu Batuetako polizia berri hori, baizik eta izotza edo Alemaniaraz, aiz eta bain, izotz ardoa. Eta hori matxa neguan usten dugu kongelatzen edo izozten, eta horiek egiten duena ura kongelatu egiten da, eta azukrea hortxe gelditzen da, eta hortan, karo, matxo horiek eta puskatzen ditugunean edo aplastatu egiten ditugunean,
likidoa gutxiago dutenez, gehien bate izoztuta dagoenez, ateratzen dena askozaz ere azukre konzentrazioa handiago dauka, eta hortik ere atera ditzakegula, igual, ez dakit, 16 graduko ardoak edo alako graduaziokoak. Eta hori, Alemanian eta Kanadan egiten da gehien bate naturalian, hau da, matxak mastian izozten uzten, eta ja beste, Espainian adidez Torresek ateratzen du ainsbain bat, izotzesko ardo bat, baina, karo, mostoa erosten du, eta mosto hori kongelatu egiten du, edo izoztu egiten du. Ez dakit mostoa den, edo, nik uste Torresek mostoa kongelatzen duela, eta beste batzuk matxa, euren zeretako matxa hartu, izuzkailuan sartu, eta hortik egiten dute ainsbain hori. Beraz ez da, prozesua ez da naturala, baina, hori badakizue, Australian eta alako kultura ez dare, kultura tradizionalik ez dutenak, normalen libre direla gauza berriak asmatzeko, eta ez daudela hor, ez gauzak tradizionalia egin behar dira, eta kortsoa eraman behar du boteiak, eta bestia. Badakizue, azkenean kortso kontuak, eta hemen ikusiko duzue, ez duzu ikusiko, baina boteia danak, probatu getiun boteia danak, roskako tapoia zuten, eta 1 euro baino garestiagoak ziren danak, beraz, kontuz gero, Guk hemen kortsoakin edozen mierda saltzen dugu, eta gero derrepenten Alemaniko 50 euroko ardo bat heltzen zaigu, eta klak egiten duzulako roskako zeakin, puta mierda, lasai, ez dakigula, tapoiak, kontinenteak ez du esan nahi, barruan zer daukan. Beraz, hori ere kontutan hartzekoa. Baina, gero kriantzak egiten dituzte, eta txurian normalean kriantza eramaten dute, Egoten dira beratzen, ez bordelesa baten, 250 litroko upela baten, baizik eta upela handiagoak izaten dira, ez dutelako, ardoak, bere gaztetasun hori mantentzeko gutxi gora bera, ez da terminorik egokiena, baina, ez dutelako nahi, suraren presentziarik euren ardotan. Egoten dira batzuk, beratzen urte bat edo bi, baina beti ere barrika hundietan, 600 edo 2500 litroko zurezko kontinente handietan. Zur ikutu hori ez izateko, gero egia da, ardoak berak, normalean euren legamiekin eta kontaktuan izaten dutenez, sortzen duela beste zapore batzuk, eta, ez dakite, karo, kriantza egiten badigu, malolaktika izango du, beraz, azido laktiko hori ere, zapori horiek jogurtanak eta izango ditu baita ere. Fruta bestalde batetik, gero ikusiko du, fruta txuriak eta alako kontuak dituztela rieslinak eta ikusiko ditugun beste matxak. Baina, alaxe, lehenengoarekin hasiko gara, eta hura izan zen rieslina, Der Luzen izeneko produktore batenak izan ziren, Redes Late, soruari egiten dio erreferentzia. Antza denez, soru horiek lurra gorria esango da, eta horretxegatik. Eta bai, Alemaniako ardoetan eta ikusiko duzuna da troken hitza, eta hori da hartu behar duzuena. Troken siku hau da, oitxutago den ardoak bezalakoak. Beste batzuk dira, semidulzes eta gehien txuenako lakoak izaten dira, baina guk bilatu behar dugu beti troken etiketa. Hau da, sikua, gure ardoak bezalakoa direnak, ez dutenak azukran dirik. Eta naizta gauzakola diren batzuk, probatu genituen artean, laugarrena nahiko gozoa izan zen. Beraz hori, printzipioz, ardoa gustatzen zaion pertsona bati oparitzeko, ardo elegantea. Esaten izune, lehenengoa Rieslinga izan zen, 2019 urteko Riesling bat, gaztetxoa, ez dakite kriantza eta orain ez du goratzen izan zuenek, bazuen, baina, Eta gero ere, ura izan zen, hauan eta oso harina, oso harina. Askotan ematen du itxura, gaina gure Antoniak edo,
oso gutxi botatzen digu, kata igual, iru tarrito traoska ditu emateko, eta horietan egin behar dugu konzentrazio guztia. Eta nik bastak, pare bate hartu beharko nituzke kopa, gero, gauza lege benetan dastatzeko. Baina, bueno, hori bai, bigarrenean, nik bi aldiz egin dute kata berbera. Orain dela 3 urte bat, beraz 2019ko eta bietan izan zen ardo bera eta 2019an. 2019koa, beraz 2020an atera zen merkatura, eta orain dela 3 urte, 6, 5, 2024an. Hau da, ardoa 2020an atera zen, eta 2024an hartu genuen, 4 urte. Eta auton, 6 urte pasa dira. Eta, bueno, antzeko parezido zerak, baina begia da, honakontan, bi tratatu kristaltxo txikitxoak, antzeman nizkiola nik kopan, eta, bueno, horiek esan dute kantazioa pixkanaka egiten dutela ardo horiek, eta, bueno, bi tratatua da azidoen kristalizatu egiten direnean, eta joaten dira, botellaren ipurdirantza. Eta, hoxe, normalen eta fikatzen gara nola, glicerina eta, zelako negarra duen kopan, eta tonoi so eginez, kuriosoa da, ze orain dela 3 urteko hartan, amarillo daukate, horiska daukate jarrita, eta honakontan, berde kutuak zituela. Beraz, printzipioz, hau ezinezkoa da, ze oraintsu hartu danak izango zuen gaztetasun handiagoa bestea baino, kolorean bintzat, eta hori, esaten duenez, ezinezkoa da. Baten, agian nire pertzepzioa izango dira. Baina, bueno, getariko txakolinaren antzeko koloria, naizta horiskagoa izan zen. Sudurrean eta, hau bai garri niola, fruta txuria edo zera, edo aimadari usaiak edo olako kontuak, eta gero, sakarra ja, baino heldutzen, ja soruan eta bedarrean ja heldutzen hasten direnean, alako zera baita. Eta, gero, edateko orduan, ezogerrik zerena mingotxa izan zen, mi erdialdean edo, pixkatxoak gorago, mingostasun hori usten zuen, gero limoia eta zitrikoak eta olakoak izan bazituen, baina hori mingostasuna zen zerik kuriosoena. Eta, gero egia da, oso hauan gelditzen zen ardo horietariko bat zela, naizta, lehenengo atakean eta lehenengo daztaketan, oso zera, harina zela esan dugu. Hau izan zen lehenengoa, eta, oiko Riesling bat, alemaniarra, eta probatu nebe duzue, garestiek izango dira, ze tipaneko neko ezaguna da, bodega bera, eta hoixe. Gero ere, bigarrena ja beste match bat izan zen. Normalean Alemanian monobaritalak izaten dira, ez dute kupasik egiten. Edo Rieslinga, edo Silvanerra, Gewürztraminer izenekoa. Hau da, Rieslinga, ez dut izan, baina imaginatzen dut badakizuela txuria da Rieslinga, match txuria da. Eta Gewürztraminer da gorriska kolorea duten hauetariko bat. Oso eskasa dira, eta Gewürztraminer da hauetariko bat. Esaten dute gainera, denbora asko, beraien oiejoekin edo azalarekin, beratzen uste batuzu, hartzen duela rosado baten koloretsu, beraz, badauka. Gewürztraminer. Villa Wolf izeneko upategia, ardoa 2024koa, beraz, kosetxa, ardoa 2025an atera zen merkatura, pasaren urtean. Eta, honek pasuen, iguale koloretsu gehitxua, naiz eta amarillo pajizo zera horretan ibiltzen dan, oso hori eskastxue. Eta igual baizuela, honek ibal baizuela getariko txakolinaren antz gehiago. Basuen toke metaliko hori,
Eta niri honek mantzian, honek goratu naiz, honek mantzian txakolinaren, getariko txakolinaren itxura gehiago, rieslina baino. Rieslina, gehitxo hau igual bizkaiko txakolinaren handiagoa izaten zuen, nahiz da kolores eta beraxeago zegoen. Eta, bueno, glicerikoa eta antzeko parezido hau edanak ere, hor, Rieslinak 12 alkohol gradu zituen eta honek 11 eta erdi. Beraz, hortxe ibiltzen dira gehien txunetan. Eta, bueno, honek usaina eta loren antzeko izan zetaken, baina, ez dakite, ez di usaila edo hartzen nionik. Eta gero, bai egia da, normalean, tropikoko beste usaioiek dituztela, gebuztraminar, hori kolokarako enien akarpatu, baina hori esaten zuen katak idatzen zegoen Antoniok, eta antzekotasuna zuela batzutan moskatelarekin. Eta gero ere gebuztramin hau, eta Alsazian ere antzeko esabarriak ditu, negoratzen duen arabera, gozoa. Gozoa nahi du esan, azukreduna, ez gustatzen zaiguna, baizik ez azukreduna. Eta bueno, alkoholakin eta sudurera eman zian nolan derrepenten, oso bapuruz antzekoa izango balitz bezala, eta hori alkoholarengatik uste izango zela. Eta, atzerako gustua ere, gelditzen zela, eta gero suduretik berriro ateratzen zitzaizun, eta ondo. Pika-pika handia zuen, mingainaren puntan azukre kontu hori dela eta hori egertzen zitzaion baita. Eta, nahiko, hau beti dira oso edan errasak. Rieslina baino gehiago, naizta, azerako rieslina serioseagoa zen eta ziurrenik ere, eleganteagoa ere bai. Baina, gebuztraminera, gustatzen zaigun hori oso match resultona dela esan dezakegu. Eta gero hori, Alsazira joan ginen, hori gustatu zitzaidan, Antoniok hori egitea. Eta Domen Schelvenberga hartu genuen. Domain bai, frantses hizkuntzan, baina abizena ikusten duzuenez, Alemaniarra. Hau izan zen Pinot Gris bat. Pinot Grigio baita, Italian, eta, hau ere, gebuztraminer bezala, justo kolore arrosa horietara joaten den match bat dugu. Garai batean oso modan egontzena, orain ere badirudi, antza, baina, nila hartu kontutan nahizen ibiltzen, baina nik bere garaian, Pinot Gris hori, askotan entzuna nuen, eta baten bat ere nik uste probatuko nuela. Baina, Alsazian egon nintzanean en el año la polka, baina, esaten dizudanez, gaur egunen ez dakit nola dijoan merkatua, baina oso match berezia da, gebuztraminer bezala arrosa kolorea duten horietarikoa delako, eta aterezen duzten ardoak oso gozoak direlako, eta guk hemen dugunarekin ez dut inolako antzekotasunik, eta horretxekatik ere, jende askorentzako, izan daitezke oso egokiak. Hau igual beste biak baino, hori urre kolore handiagoa zuen, kapa ere, igual, apurtxu bat gehiago izango zuen, beste biak oso kapa mea zuten, eta hau bai zuela Bizkaiko txakoli baten itxura, hau bai, beste biak igual Gipuzkoarrekin gehiago alderatuko dituzke, orain, eta beste hirugarren hau Bizkaiko txakolinarekin. Ondo. Gero usaian eta, loreak eta, gebuztraminarekin antzekotasun hori zuen baita ere sudur kontuetan edo aroma kontutan. Eta hau bai zela, gero hauan, korputzeke handiana zuena, edo bintzat, oleaginoso edo meloso edo zea kontu hoi, hauan eta gelditzen zitzaigun, eta honi bai ematen zigula, tarrozka txiko bat ematen genuenean, honi bai betetzen zigula haua. Eta hau, korputza handiagoa zuen, eta honetxekin gehiago disfrutatu nuen kopan,
Eta, bueno, alkola ere izan bazuen, honek amairu eta erdi zuen alkola eta ekartzen zaion, askozaz ere, bueno, gorputzare sendoagoa, gero ere, ez dakit, botika sentsazio handiagoa nuen ahoan, eta hau ere mingotxa zen, Mingotxa eta bueno, ahoan eta igual putzilagoa, pastoagoa, edo ez dakit nola esango nuen. Atzeko partean, estarriaren azera rotetan gelditzen zen, pega-pega eginda, ez dakit nola esan, hortxe saporeak eta gelditzen zitzaizkigun, traktoan edo, tragatzerakoa irensteko aldera, igual, ez zelako ainarina, arloteagoa zen, zera estarrian, eta bueno, ikertzen zaion, matxa bera, egoalderago zegoela beratua, Frantziako estatuko lurretan, eta, bueno, Alsazian, eguzkiaren kontu guzti horiek eta oso dituzte kontrolatuta, eta, bueno, euren Rein ibaiaz bestaldeko lehengusua, baino eguzki gehiago jasotzen duen lurraldea da berez Alsazia, eta hori gartzen da ere ardoetan, eta honak kontan igarri genuen. Eta gero laugarren batekin bukatu genuen, eta hau izan zen, lauretan nik uste garestiena izango zela, ze beste Riesling bat zen, Riesling, I-E-I-I, bezala ahoskatzen da Alemaniera, beraz, Riesling, esan Riesling. Eta hau, garestiena izango zen, justo jartzen zuelako, kolekta edo, matxa jasotzerako unea, eskuz jasota eta aukeratua izan zela. Beraz, bueno, honek benpadukan ez bere lan abaita, mimondiken egindako ardoa zen, 2021 bateko uztakoa, beraz 2022an atera zen, eta guk, hori, botellan, hortxe, 4 urte egin dituela hartu genuen. Lehenengo Riesling egin alderatuta, honek ere zozen zuen berde kolorekoa, baina, bueno, printzipioz bestea baino horiskagoa zen, eta honek bazuen, eta, bueno, ilusian egin zian, ze Rieslingaren kontu horrekin eta bere esan dizut lehen, petroleo usaia edo askotan igartzen zaiola Riesling oso sarri, eta nik olako kontutxuelo bat atzeman nion azerako aldian, eta gero jagoratu nintzen, hori, usaio Rieslingak egiten duela, 10-20 urte dituzten ardoekin, hain gaztea zen ardo batekin, eta, bueno, detergente edo usaio hori, ez dakite zerena izango zen, agian mineral, saboreo izango zen, baina, bueno, ez dakite, azera batian antzemanian, eta gero ja ez hitzaidan berriz ere agertu. Beraz, bueno, batetak izan ziteken. Baina, bueno, badauka, Rieslingak izan ditzake olako kontutxoak. Eta, bueno, bizpapurups nik esaten dio dana efektu hori bat zuen, sulurre joden zaizula batzutan, igual normalean alkolaren gatik izaten da, eta, bueno, fragantzia eta, bueno, nahiko ondo antzematen zitzaion, gugan nahiko sudur txarra dugu, daukat nik, eta, bueno, hortxetik ere, askotan, kosta egiten zaigu gauzak antzematea. Edatean eta lehenengo bazera, gozo zegoela. Hau bai, gozo bi gozoak, gozoa bai azukreduna eta gozoa bai daztatzeko atsegina zela. Eta pika-pikare bazuen mineko puntatxo hortan, beraz azukera horretxeatik gozo bat eta gozo biak zituen. Eta baina, antza denez, etzen, lehenengoa bezain luzea. Lehenengoa izango zen igual ziunenik, derre luzen hori izango zen lauretan igual serioena edo estrukturatuena, ekilibrio handiena zuena. Ze hau, gozotasun hori azukrena oso disparatua zuen,
lehenengo dastaketan eta igertzen zaion gustoko zenuela, eta horretxegatik oso frankoa zen, ez zuen misteriorik. Agian lehenengoak misterio gehiago zuen, eta horretxegatik igual, ardotan eta saletasuna bakarrik ez, entendimentuare daukan pertsona bate, lehenengoa beste hau baino gehiago disfrutatuko zuen. Beti ere jakitzue gauzak pertsonaren araberakoa direla. Niri ez daukadan ez sudurrik ez gustorik ez ezer, gustatzen zaizkit gauzak antzematen zaizkien ardoak. Eta hori dira normalean ekilibrio gutxi dituztenak. Baina jakin badakizu eta kapasitatea baldin badituzu, ardoa usaintzeko eta tasatzeko, ziurrenik beste ardo batzuk izango dituzu, asko ere gustuko, zen gauza gehiago esango dizkizute. Niri gustatzen zaizkit, gauza bakarra esaten didanak, eta hori edan, botila bukatu arte. Baina, beste batzuk izango dute beste kerentzia hori, unioro, sudurra sartzen duten bakoitzeko gauza desberdinak esate ardo batek. Eta hori, hori egia da, zenbaitzu ardo bakarrik eskaintzen dizutela. Eta, garratza ere denek ere oso markatuta eta oso ondo uztartuta ardoarekin, eta ez zuen inelako ez dakite, gora berarik sortzen, hori garraztasunaren kontu hori oso kontrolatute dute alemaniarrek, eta gainera ardoarentzako azido hori, partikula hori oso onuragarria da. Eta laugarrenaren izena enuen apuntatu eta gainera ikusten duzuenez, imaginak eta ispilu zentzu hori ez dute jarria, eta irakurtzen duzuen hor agertzen den hori. Luzen joan zaite hitzaldia, eta gero mosten dudan, eta agertzen gelditzen den lehenengo kapitulo hau. Eta labur bilduz, kalitatea alemaniar ardoetan txaptalizazioa izan edo ez izan. Eta izaten ez dutenean, matxori zenbateko beratzearekin, edo zenbateko madurazioarekin jaso den. Horrek dauka Alemaniako ardoetan garrantziarik handiena. Eta hori markatzen du bertoko etiketa sistemak. Eta, besterik ez, datorren astelehen arte eta ea zer tokatzen zaigun. ¡Urrena, tío! ¡Ardo gorri nafarra! ¡Ardo niko berena! ¡Ardo gorri nafarra!